ikusi zinua nik telebizioen lehenengoz oso fananitzelako Ojapidei programan. Eman du tabarra bat, Ojapidei programanekin. Kantuketan jeni beti bidizenaz umetatik. Ni kantupia daukeaz, nire gauzei, nire oiai, nire gauza danei. Zer iso izaro? Bai, kapasa izan nintzen, gitarri hartu, gitarri joten jakin barik, eta urte bete tabernetan jo, bokadiluen truke. Oin ikusiko banu bezarkaten monotzen, esango notzen, zu bai, zu. Atera aurretik, Bai. nola sentitzen zaren? Nik bihar izaten dut beti konzentrazio egun bat. Belodromorako bihar izan eban konzentrazio igual 15 egun. Momento baten senti duzu kasualidades heldu zanela eta beste gauza bat dedikau nahi bot jamena. Hori sentidun eban easun eta limoien artien. Eta 6 hilabete tardan nilun, kantatzen hasi arte berriro txien, Baina nahi izan eta ez kantatu. Ez nahi izan. Ez nahi izan, ostras. Osa, zelan pentsa oso ikuste zaitxuela bestik? Batzutan jende asko bere ume txikisek emote ostez. Oi, ama! Eta marron. Niri, buah. Gustatzen zaizkizu baina Kriston kumea. pillo, den nikanak hartzeitu. Eta... Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Olentzero joan zaigu. Mendira lanera. Ya está. Igual laixo dit. Onarte. Igual laixo bat. Gure gonbidatua dagoela hor kamaratzean, bera beslaria dela, egongo da, hola. Eta olentzero guzterakola, baina nahi xabela hori berzino baino, berzino barri bat. Gero, bueno, edo ez, edo igual ez, baina bintzet berzino egin dau. Hori, bereak bertxonatu du eta ez gaizke. Eta hasi gaia pistak emoten zanbarik izena. Baina, bueno, Gero. Bueno, aitzi, gabonetan ga. Gabonetan ga. Zelan za? Oso ondo, me encanta, bueno, gabonak no me encanta, baina gustatzen zait, birotu dugu lapur bat, jarri dugu hemen galtzerdia, hemen hau, falta dira bolak, baina, bueno. Bueno, bola barik. Hemen dugu bi, sagartxu bat... Iaz bolak egon ziren, baina iaz ez ziren polboroiak egon. Claro, konpensaute da. Hori da. Eta gabonetan, badakizue, ze dagoen gabonetan, olentzeroren opariak. Olentzeroren opariak. Eta olentzero etorri da. Ze? Ai, ama, nik hau ez dakit. Hombre, se llama sorpresa, cariño. Ai, ama, Vale, ai, ama. ekarri dut, bueno, Oiane eta Malenentzako sentitzen gonbidatuari barkatu bukaeran ere izango du bere oparia. Baina, esan izuen hasi nintzela egiten eskulanak. A ber, hau egin nuen, vale, egin nuen duela hilabete, vale? Osea, ez zepaitu. Kari, detai eutze bakarrik nitzako ja... Vale, a ber, hau... Oianerena politagoa da, ze, osea, a ber, eske, ematen dit, lotxa hau malini ematea, vale. Hasi nintzen gauza, ez direkerandik, hasi nintzen gauzak egiten, honekin, arcilla badakizue. Bai. Eta hauek dira inituen lehenengoak, osea, oso potxo daude, bale? Baina, bueno, jantzi ditzak ez du nahi baduzu. Bai, zabaldu. Ez dago superarro, Oiane etorri dixela hartza berana, ez? Claro. Venga, Oiane, etorri zaitxe, ez? Ontxe ulertzo segaitxiko indala aste batzuk aitzi derrepente gure taldin galdetu ba. Neskak aukeratu kolore bat. Ai. Eta gu kolore bat aukeratu. A ver, oso kutreak dira. Pero hola, hilarekin tapatuta... Aitzi bai, zera, ama, me encanta. Ai, ze bonita. Ai, ama, ipintxa noi aitzi. Bai, te gusta. Eta da diretza. Bai. Da mango zure kantua. Ai, ama, aitzi artistiza, Ai, mangi. Ai, ma. Oian egatu. Hau da, pues tipo argazki bat jartzeko. A ver, jarri hemen. Eta hau da, Bartzelonan atera genuena. A ver. Bueno, igual, hola, albozo beto. Ai, no, espera, para el otro lado. Hola, bai, ege. Ai, que super potxola da. Super, que guai. Ostra, manguito super realista izu, Bai, ez? A ver, aurpegia apur bat. Pedofila aurpegia doka apur bat. A ver, itxaina. Oye. Como raro. Ezakit, baina, bueno. Mango. Hori. Oso politxeri, Bueno, oso politxeri. Bai. Bueno, oso politxek. Bueno, abrainari naiz fimorekin egiten. Que guai, Kari. Eta politagoak atzerako zaizkit, porque... Bueno, oso politxeri. Eta detai importantiena. Eta ontxe gabona dile, erregalu, kolentzero, juergak, marginen boskuk, gaur okerrezpana. Edo bixer bestelan. San Tomasak. Ze geixa? Ni Londresera noa. Betxo. Londresera noa edo etorri naizia. Nien oien jora baina opora daukaz, eta ez ditxo zeuki oporrak temporan, así que eskertutena oso, zaztera jongona, etxin. Bueno, a ver, etxin, dakalin, baina... Potro jorran, bai. Oso ondo. Merezi duzu, Malen?
Urte potentea izan duzuzuk, hola urteari begira, potentea izan duzu, lan aldetik. Bai. Potenti ukiot eta egiz esan mentalki bana momentu hontan pixkat kantzaute orduan, nik ustot gabonetako oporrak eskertin goitxoa zela, gainera gabonak niri me enkantan bakitzuri ezetz. Bai, a ber, aldatzen bai bauket, espiritu navideño, nik gabonetan oso ondo pasetot, gustau itxate gabonetako giru. Aldatuko neuke klimi, niri bitxuen bidiximotozte akortaz akontauzen du nin behin Txilen gabonak bizi izezen duzela, baina kriston tempora honaz da edurre pintxau itxe bela talan. Jo, niri golan guztauko litzake. Baina ez doaz eskutik, osea, zuk ikuste duzu horre lur maluta bat. Bai, baina bentsantzate dela gabonak, baina gainera era privilegio baten. Osea, otzi paso barik. Bai, baina oso raroa zen urtarriaren 2an egotea playan eguzki hartzen. Baina plaixen da, aldi berin olako dekorazio. Baina eske ez dauka zentzurik, osea, antitesia moduan da, osea ez dauka zentzurik. Elur maluta bat, hotza oso txarte hori. Hotza da, izotza da. Eta 51 gradurekin, Kanaria zen beholan ospatuko itxu ez. Nik nahi izango neuke, baina bueno, Euskal Herrixe Holanda. Probatu. Joane Argentinara edo, udan, osea neguan joan Argentinara eta ikusi. Bueno. Canarias, bueno, igual berton gatuko. Bueno, total, aitzi, gabonak, gabonetako gauzak, gabonetako kantak. Bai. Eta ze gehiago. Ezakit opariak esan behar nuen, baina nire etxean opari gutxi, olentzerok opari gutxi utzten ditu, egia da. A ber, ez zaita inbeste importa, osea, bale. Erregeak ere bai, gure etxera erregeak etortzen dira. Gu ia directamente paso itxeu da lagun eskuta itxeu gure arte. Lagun eskutu, eske nire familia zain divertigarria. Barkatu. Proposatu, tia, guke aplikazio baten ipintxeu, izendanak, online ipintxeu, venga, zein tokau bate, ez dakiz zer, oza, da nahi super teoriko da, super bardin urtero, toketako nahi epe baduke regalu erosteko, erostogunin egun bat eukitxeu emoteko, misterix pintxatzen. Bai, oso polita da, baina, no, zuk nire eta ikusten duzu benetan hori egiten? Zer gaitxik ez? No le pega nada. Pues, bat que le pega. Ez, oza, gure txagara mitiko, gabonetan galtzotziak oparitu, galtzerdiak. Hori ben mitiko. A ber, lagun eskutan ez pentsau txaleta regalto gunik, Bueno, familia batzutan, ojo, viejo, besi viaje ona, bestera. Bueno, bai. Jesus, ez dakit ba. Bai. Zesan behar nuen gehiago. Bai, eraman behar dut opari bat, gabon gauerako, sin más, joku bat, familiako jolasteko. Ze joko? Ze badakizu, eta entzuleren batek jakingo du ere bai, gure etxean, gabon gauean afaltzen da arratsaldeko 7:00. Bai. Baserrian afaltzen duelako. Bai, mitiko, bai. Amona goiz doa goera, osaba ere bai, hartzaia da, horrengo gunean, oso goiz jaiki behar da. Ardixoketa. Eta besteak hor mukia jaten, así que, pues yo que sé, Monopoly o algo habrá que jugar. Eta neta zeiz olako joko man. Monopoly, partianko, edo lako zozen. Partianko, ze hori kantetako? Mimikarena, eta zera, bai. Oh, behitxo, bai. Vale. Guk egiz esan, ez dugu lako ez erreitzen bakarrik afaldu, gero pintxo guete bat, ikustu Gabon gaua. Mr. Beanen kapitulu bera urtero. Bai, egixe. Bueno, hori izen da 31 baina, ez? 31. Kampana den aurretik. Bai, hori da. Eta hori. Eta gero ja, markinen juerga asko, egixe esan, garai hontan. Nik asko disfrute doitxuaz. Eta urten, gabon kanten aire berri bat. Aurten abil oso winteri. Balio du horrek. Bai, zeba. Bai, ezakit hotza gustatzen ari zait, goizeko 8:00 lainoa. Zer iso? Te lo juro. Bai, ezakit zeba. Baina, bueno, pues beste momentu bat. A ber, ondo, baina ni neuk aukeran, eske udako klimi guztate, oza, negun ikustot, guztate negu, baina hotzaz ez, pentsa sekulen azla izkiretuko hotzaz. Juergetan negun urteti, bueno, eske ez juergetan kala urteti negun, eske ez dakiz egantzi. Bakizu nori gustatzen zaion asko hotza, negua, eta horren inguruko kantak egitea, gure gaurko gonbidatuari. Bueno, berak esango digu, ze kanpotik ala dirudi, berak esango digu, baina lehenengo, entzularen galdera entzungo dugu. Bale, nire galdera da, zein da zure galeriako azken argazkia eta Instagramen gorde duzun azken publikazioa. Bale, eskerrik asko Jokintxu, oso maju, Izaro gero erantzungo dago galderi, eta ja esaot Izaro dala gonbidatu. Galdera hau da... bueno, bai. Ja esaot Izaro dala gonbidatu, bueno, titulun bertan bipitzen dugu Izaro dala, gaboni buruz gabiz, eta... Sorpresa, betiko misterioa. Galdera oso interesantea, bastante kotilla ere, bere aldetik,
Bai. Nahi du apur bat? Bueno, tampoco tanto salseo, no? Baina... Esan notzen, Igual izan ontzat izango da galderit, esan. Ordu nahu galdetukotzen. Vale, besterik gabe, bueltan gurekin izango dugu Gabon zera hau, giro hau, eta gure gaurko konbidatua. Izaro Andres. Hori da. Zer egin pausa hau, ez dakit. Bueno, bueltan. Invierno a la vista. 0 de enerorako gu prest. Eta olentzero, gabonetan gaude. Berak ez zituen gabonak ikonika izan gabe igaro nahi, o Happy Day bertan parte hartu zuen gure maiabiak areik. Tombolako gitarrarekin hasi zen trabakoa bekoan, eta Donostiko belodromoan 6.000 pertsonaren aurrean kantatzera igaro da. Limoiekin obsesionatuta egon da, ez ditu hizkuntzak aukeratzen, hizkuntzak aukeratzen du bera. Gure etxeko giltzak dagoneko baditu, eta honetan gauden ez gero, izotzetan patinatzen hasiko gara. Errori gabe, libre, isin delirios. Ea patinadak ez diren oso handiak izaten, Maiabiatik podcastera etortzea posible duen azken maiabitarra, gaurko gonbidatua da, Izaro Andres Zelaieta! Hola, Izaro! Apa, zelan. Ondo. Gabonetako girun sartzute da. Bai ba, ondo, zoragarri. Zer zelan zela etorri za? Oso ondo, kotxez etorrenaz. Ez zaitu gamelu batek ekarri, edo... Ena orain batek ekarri, Vale. etorri. Baina oso ondo nau, oso pozik gabonetako, ambiente hontan, egiz esan bai, aurten gabonak oso berezi, ez be bai. Baina 0 de enerokin, Claro. baina aurten ja tematikoki oso berezi bai. Lehen zaran aipatu dugun negua, eta esan dut, negua gustatzen zaizu edo... Asko. Ni uste dut barru-barruen oso iparraldekoena zela, baina hau baino askoz iparraldera hoakue. Vale. Egon gara jiran noin dela gutxi Islandian, eta nire bandako izaten otzien nik usteot hemen guena zela. Bai, Topagot nire herrialdie. Bai, niri asko gustatzen jata hotza, asko gustatzen jata iluntzi oso goiz. No. Asko. Eta uste dut gainera, berak esan duen arrazoia deukela, badoie klimakin bat pixkat gabonen tematika. Bai, Eta nik uste zentzue deukela, karo, iparraldeko leku askotan gabak oso luzi egiten die, eta batzutan gaba da. Arratsaldeko 3:00. Eta egun askoz, ez da egiten eguna, ez leku batzutan. Eta orduan egizetan ikustut gau, ilun, horren barruen, zelan epeldu gaba hori ez, hori dala gabonen espiritu argisek piztu ez da argirik. Denbora asko etxe barruen pasa, orduan etxe beha apaindu, gozo sukaldatu, berotzeko, eta elkarrekin egoteko ez, hori, ipuinek kontuek asmatu, kantok asmatu, kantau, egon. Eta ni banaz espiritu hortakue, oso iparraldekue, eta izanen egon garenien oso goizeken zangaba, oso ondizei jeban, dana argi, dana esan poli-politxe. Bai, enitzak ekan aritara jungo neguen. Ez que... Ai, Markineko gure amankoareako familia batek urtero itxen dau Gabonako ospatza eta 31 eta dana Kanariasa, eta niri bentsantzate planazo bat. Bai, baina aurrelako aukeratu. Bai, kristone lurpilue. Adibidez nik faltan motazote hemen edurrik ez da bela egin apenas. Leku batzutan bai, baina... Trabakunda beti, osesan egin dau, behin igual. Oso gutxi hor. Baina Donosti pasi hau, edurri ikusti, igual New Yorkeko estampak ikusti esan. Ui, New York bada leku bat, a ber, ikusti oso romantizatuta dagoela baita ere, baina gabonetan joateko ahora egiak, oi, que guai, bonito. Bai, joango gara New Yorkera? Guaiango litzake. A ber, gabona guaitaz. Nahitxe gabonetako atala izen, nik atalero modun, gonbidatu danei, galdetzot zeuen modun, nahitzot galdetu. Zelan za momentu hontan, benetan. Zelan sentitzeza, zelan za, garai hontan. Momentu hontan benetan, oso pozik nau, zeukiot hortz bat hilde. Nola? Desvitalizaute? Baina golpe batekin aspalditik desvitalizaute. Eta ez jakin, mine moten hasi jatan arte lehengo hastien. Eta ja konpondute dauket, eta oso pozik nau. Baina zelan konpontzen da hilakua? Hori, atara, nerviso atara, eta listo. Claro. Hiltzen motzu moduen, zuk txantxar bat badaukezu, da... Ez teko tideari pez, barkatu dut. Osa, desvitalizau benetan eitzuen. Ez, inzan, bera, da inzan pixket infekta goin dela gitxi. Eta hau bigarren DBH-en jatan hortzau. Eta oin arte ez totzo sintomatologisek emon? Ez, eta nien az konturetu, inorz da konturetu. Ostras! Enkantate mau, Eta oin ja, superposik nauz, ez da nire gauzari favorituena dentistara juti, Ja. Eta konpondute nauz.
Vale. Ostras. Vale. Izararen hortza vale? Niri konversazio honetan gehien harritu nagoena da desvitalizau hitza, den erabilera. A ver. Hortz bat desvitalizau. Kontu da, karo, zuko kitzen musu txantxarra handi bat, igual berak aukida bezala. Nik ez da duki baina inguruko jentia itokabako. Etxotzua ginen, Nerbixuil. Nerbixue hori da, eta mina hundixe moten azten da, nerbixue hiltotzue, Claro. Eta kendu. Baina niri ja hilde zeuen, hori da, kontu niri ez toztie... Eta nola dakizu bigarren batxitik dela? Zekaro, esan zosten golpe handi baten ondorio dela, eta oso aspaldi. Esan zosten oso aspaldi, atzera begiratu. Amai deitu notzen, nik ze golpe hartu otolan eta gogoratzen nintzen bai. Ze golpe jakin daiteke? Bai, bani egon nintzen nire kuadrilako baten terrazan piztina bat eukien plastikoskue. Bai. Lurre ez tala ezer, ez, taparetak bez. Eta hauren terrazako lurrea zulejo potolo bat zan. Vale. Eta ibili ginen jolasten saltoka eta guta beste, momentu baten ez dakize, buruz botan itzen, eskueken ditun jarri, eta arpeixaz lurre jora, hemen deuket zikatriz bat. Ostras. Eta braketzak neukezen, eta braketza hemen dikurzen jatan espanet. Wow! Bai, eta momentuen, karo, golpi jone manien urten itzen, da ez neuken oso seguro jo baneban ala ez. Eta urten itzen, da zena benezak uste dut durre jotela. Bueno. ¿A ti qué te parece? Eta, bai, hori paso jatan, abatarren honamen gero denbora luze batez. Ai ama. Ostra, hori DBH bin. DBH bi. DBH bi, uste batxillar esan dut neiko aleu, DBH. Oso aspaldi. Espaldi. Ez dakit ez da segurte esan hori. Vale. Dauzkagazu 29 urte. 31. Oso aspaldi zatoz lehizaro, bakizu oso aspaldi ikusi zinuazela nik telebizinin lehenengoz, se akorda bitxena gaina oso fanan itzelako O Happy Day programan. Bueno, eman du tabarra bat O Happy Day programanekin. Carmela ibeitzela, baina beti, obsesionauten euen, eta programa horrekin, konkretuki. Vale. Hor programan, eta nire favorita zinen Maiabia eta Astigarraga da. De hecho, gatu zinen bigarren. Bai. Eta Astigarraga lehenengo bat, eta Ibar irugarren. Ez que, obsesionaute egon nintzen. Eta Astigarragakoen? Eneritza ulestia. Zegoen, bale. Esan ezaketa gauza bat, gogoratzen dut O Happy Day zela, karo, altxasuar moduan, eta pertsona oraindik txiki moduan, ume moduan, lehenengo aldiz izan nuen altxasu ezen beste herri batzuen inguruko informazioa. Zer iso? Bai, errenteria... Errenteria Oñati gogoratzen dut. Bai, Tolosa. Geografia ikasten hasi zeina. Bai, eta hori zaten duen, bale. Altxasu ez dela bakarra. Herri gehiago daude. Eta, karo, errenteria eta alakoak horrez hau. Eta Maiabia degidez. Maiabia ez naiz akordatzen. Maiabia. Nola ba. Mitikuk izan zinen. Gaina, posiblia lehenengo showe zu izeti bakarlarixe? Bai, kantanamen Los Chicos del Coro. ¿Ez? Ni pentsana beste bat. Bai, Shania Twain. Ikustu ze obses nauten nuela? No me lo puedo creer, Let's go, girls. Let's go, girls. Hortaz naiz, chicas. Eta zitzien? Bai, eski mitiko. Begiratu daiteke hori. Ai, ama izaro, konta hori. Hobeto ez. Konta Happy Day-na. Lasai. Zlan izan horiana. Kero, Maialiko korun kantatzen gendun. Maiarik txiki bada, zu badakizu. Baina jentik ez dakixen antzako, eta, bertan kantatzen gendun, neske nire kuadriako, danok esango nuke. Bai. Eta punta ginen dara, jun ginen, eta egizera superrondo pasau gendun, Ba, izen zen esperientziak, oso gaztie ginen, inoz ez ginen egon olako telebista rollo baten. Eta, behitu, izen zen esperientzia berezi bat. Ez begero, heltzen ginen oso berandu etxera, hau ostiraetan izen zen uste dut. Eta juten ginen autobus baten, eta gero oso berandu heltzen ginen etxera, eta garai hartan ondino Maiabin zabalik zeuen bertako kinde gixe. Mitiko pastelerixi jazta. Eta lehen gadaz zabalik egotezan, sartzen zinen beste atetik, eta zu zeuk betetzen zendun, hartzen zendun igual opili bat, eta zuk betetzen zendun, ezta? Nahi zendunakin. Eta hori jara zagertu baina gu orduen, barikuro, gueltatzen ginen, igual ordu bitan, Eta gaztie ginen. Zemat urte? DBH lau. Osa, 15, 16 urte. Balako gazti zinen. Oso gazti ginen. Ba, estenari xo gain. Batzuk zarra bazien, Baina... DBH lau, hortxe bil ginen. Eta... Hoxe, donuts pilu ejaten genitun. Barikuro. Ke guai. Eta horaz zinen musika mundiun sartzen, o harina bai? Ez, nik uste zela paralelo, hori zen geixa talde moduen egin gendun zeo zer.
ni musika munduen kantuketen ni beti bidizenaz umetatik. Ni kantu pila daukeaz, nire gauzei, nire oiai, nire gauza danei. Zer izaro? Bai, ni betatzen ahan danok egin gendu zela. Joko honan kontatu zen, kreo, olako zer, zer. Eta, karo, gero konturatu nintzen igual mundu guztizek ez zeukela harreman hori kantuekin. Zana, ostra, igual hemen zozer da, baina nik sekulen aben planteau zer egingarri moduen. Bai eskolakoan antzerkixe gustatzen jatan asko, hori bai, Maiabiko eskolan gozatzen aben antzerkixaz asko, eta badakit irakasleik nire guraso izan sotziela. Honek badeko mokatrei ez itxura. Arterako joera hori, baina oso ikasle hona da, orduan beti zintzietatik bideratu ninduten baita. Tipiko hori bai, tipiko. Hani fizika ikastera joan nintzen. Bueno, pegatzen dizu ere bai, Osea, ez zaitut ezagutzen, baina ikusten zaitute dio. Eta bilurre motzun behin karreran egon da, derrepente urten da apostetik musiki gaitxik? Ba, egizan ez dakitzan... Karo, nik inaben fizika urte bete, lagain eman. Eta gero torre nintzen Donostira ikastera komunikazioa. Akordetana, ai ama, beste gozateko akorde bate, akordetana, igual komunikazio kimika ez da inosan, baina programa bat grabetasan saso baten. Bai. ETV-ku kantu kalean. Izarrak kalean. Izarrak kalean. Bai, baina hori mitikoa da, no? Bai, baina... Izaro hor. Bai, egon nintzen kantatzen. Ni akortan ikusten bala kapitulo bat, zure lagun bat zuri sorpresi moten, Izarrak kalean. Ba, gizu ez nintela bixatu, ez da. Ez, oza, bai, ikusitzen sorpresi, zu 30 minutxutan preparetan, juten ez da inora, gero hor kantau. Gero momentu bat zuten etxe altzat esate zu zergatik. ¿Qué coño? Baina, a ber, ondo, ez? What just happened? Bueno, ondo, baina batzutan Adelek esan daen moduen bere kantu baten, zauz momentu baten ja ikutzen zure urek, eta konturatzen zara aukeratu oso zala ez. Ez? Claro, ja, momentu baten, baina hori bebai da bizitza pixkat, baina egize da, ondo pasau genuen baita, egize esan bai. Universidadeko danakan bueltaka irakasli bebai konpintxaute. Ostras, que fuerte. Baina zu momentu hortan ja musika... Osea, dagoneko kaleratu zen nuen zerbait? Ez, ke ba. Eta orduan, osea, zein izan zen zu bertara heltzeko kontaktua edo, ze momentutan? Ba, ez dakit nola egin zuten, Gustot nire irakasle eta nire ikaskide baten artien nahi biela, eta... En plan, honek oso ondo kantatzen du? Hori da. Eta gainera, karo, nietzako kuriosu edaz, nik kantatzen ikasiot, holtzan, osea, zuzenean kantatzen. Claro. Eta, karo, urtietan atzera begiratuten, nire lehengo diskuek edo aspaldiko gauzak, asko igertzeot evoluzinue, kriston pilue. Orden nietzako batzutan bada, ez da atzera begiratzozu da zatozu bai ama, hau zelan gertatu zen momentu hortan, baina egize da, hori dana gertatu delako gauz nahuela hemen, eta horrek danak laga ostean aukera bat, nik ikasteko, barruen nuken hori ataratzen. Osa, ni banak izan nire barruko ume horrek, basek izan nik kapasa izango nintzela hori egiteko, baina gero, realidadean ondino ez zeuen hori hor. Eta orduen niretzako, publikuek emondozten aukera hori nik beti zate hotziet, diela nire beka. Osa, ni sentitzen az bekatuta. Alizeteko nire, gauzak deskubridu ikasi eta preparatu, zein behar da bertan holtzan. Orduen egiz esan oso eskertuten aukitzaren aukera. Eta orduan, egin zenuen hori, Izarrak zer hau, eta hortik Trabakubekoan eman zenuen lehenengo kontzertura, zenbat denbora egon zen, eta tartean zein izan zen, zerbaitek esan zizun, venga, hasi behar naiz kontzertua. Ez dakit zenbat denbora egon zen, baina ni hortik, karo, ni universidade hortan, komunikazioko universidade hortan, nire klaseko bat itoko jakoen gitarra bat, onbola bat. Bai. Horra nintzen, berez, gitarrakin konposatzen gauzak. Eta, karo, idatzen ditun 5 bat kantu, eta nire pixukideek esaten sostien, venga izara anima, guazen nunbaitera tabernatera deitu norbaiti, eta, karo, ni Trabako inguruen bizinaz, eta harreman handixe duke Trabako bekoko tabernako gentiaz, eta zan dutzien, animako nitzake kantatzera kantu batzuk. Eta, klaro, da mundu bat, nik ez nebala ezer ezagutzen. Nire gurasuek, nire aita elektrizizti da, eta nire ama historiako irakasli. Osa, ez dugu kontaktorik ez geunken, nik ez nekizien zer zan jak bat, ez kanon bat, ez nekizien zer zan ezer, gitarra bat zelan erosi bez. Orduen egize daukine bala lagun bat Durango kuedan, Daniel Del Valle, gaur egun jotzen da bela Xinoban. Eta, bueno, berak bluesa ikaste ban, gitarran jotzen, ez dakitzen, eta berakin pixka kantatzen ibiltzen nintzen. Eta berak lagun sosten gero gitarra bat erostera, erakutzi sosten afinatzen gitarra bat, gauzak. Eta Izarrak kalean hortan,
kuriosoa izan zen ezagutu namen pertsona bat, bazekola soinu ekipo bat eta bar, eta orduen gero trabakoko kontzertu hortara begire, etorri ziren bisek laguntzera montatzen pixkat, zelan alko zan hasi, zeo zer, ez? Zerotik, niretzako izan zen derrepente mundu bat, ez dena, ezer ezagutzen, inor ezagutzen, ez neuken inolako kontakturik, ez nekixen ez da, ez, zer bier zan. Dauzkagu momentu hartako fotoak. Kusinen edo zelako ikustezu? Ba, ni nau super eskertute, porque bai ikusteot zela neska bat oso ausarta. Osa, nik oin gaur egun hasi bierko banu, egin bierko banu berak eiban dana, ena benengo. Ja gaur. Baina oin behitotatzera eta zan oso gaztie, ezekon idearik bez, mezeuken kriston gogue, zeuken, oixe, aurrera iteko gogue, zan oso langile, eta ez dakit bai, suposatzeot, gero eta gehiago jakin, gero eta gehiago dakizu, zer ez dakizun. Orduen ni, zentzu hortan, ignorantia barintzen, gara hortan inocentiagoa. Eta kapasa izan nintzen, gitarri hartu, gitarri joten jakin barik, eta urte bete tabernetan jo, bokagailuen truke, eta nik ekin, oza, ordu bat hor, jotzen, jakin barik ondo, afinatzen jakin barik ondo, oso urduri, baina hor, oza, nik oin ikusiko banu bezarkaten monotzen, da esango notzen, zu bai, zu, ze, guau, baina bai, zer dan, Eta ze sentitzen da, ezagit belodromokoa den eman duzun handiena? Handiena izen zen aurten jasaldian, egon zila 55 mila. Baina hor kontzertua mazen nuen edo pase bat edo? Kontzertua. Bai? Gure kontzertuan, bai. LOL. Baina ordaindua, sarrerarekin ordaindua, nik uste belodromoa izango dela, bai. Entiendo. Vale, eta orduan, bueno, 6.000, hombre, diferentzia handia dago. Asko. Baina zer sentitzen da? Jakin nahi dut, atera aurretik, nola sentitzen zaren, zauden momentuan eta gero. Nik biherrizetan dut beti konzentrazio egun bat. Eta adibidez belodromorako biherrizen eban konzentrazio igual 15 egun. Eta gorputze biher dut horretxetara, gainera justo COVID-an bukaera hortan zan, ondino ez, eta adibidez gure lan ondan, ezke guk ezin dugu hartu ez da katarro bat. Claro, orduen zentu hortan, zehozer garrantzitsu datorren nien, asko isolatzen az, norbaitek doministiko egin badau. Dauela konzentrazio previa oso handi bat, behintzen nire kasuen, biher dutela gorputze barrure sartu, gero egiteko, bum, zer bestela, aurretik galtzen bajata energia guzti hori, kanalien egotan, kanal. Eta adibidez, belodromorako preparatzi izen zen, niretzat oso berez izen, entorren nahiko leku txar batetik, limoietan justo neuen, ez neuen ni oso ondo. Eta orduen, bai izen zen niretzako, eta terapian bai izen zen gure iparratz potolo bat, nora goiez, ez da, belodromoraino goiez. Eta nori kantatzera urtengo zara, ez? Jende horri kantatzera urtengo zara. Segixe da, ni momentu baten fiskatori ez, ikutzen dozu The River, zaten moduen Adelek, eta ez dakizu zuk aukeratu dozun ala ez, eta ni bai neuen. Hauei kantatzera soiez, datoz 6.000 pertsona zu kantatzen entzutera. Eta zu hauri kantatzera soiez. Eta niretzako nire publikoa izan da iparrorratz oso potente bat, danien, orokorrien, nire osasun mentalien. Ze laguntze hostie, ez dakit, beti berdin esateotziet, baina ez dakit benetan dakixien, zenbatean jako pixue daukien nigan. Da iman bat moduen. Osa, nik ez teko zentzurik, haurek ez badauz, da bixo gauzanien puf. Jende asko sentituko du berdina, zu gandik, osea, como hartu eman bat, ez? Eta momento baten sentiduzu kasualidades heldu zanela, eta berez hori, eskezazu, igual ez tozu lehago aukeratu, eta ostra, igual ja beste gauza bat adedikau nahi bot, ja amena, eta ja eskezin eike urten. Hori sentidu neban, eason eta limoien artien. Eason eta limoien artien bai. Ze izen zen lehenengo aldiz ja profesionalizatzen hasi nintzela ez potente, eta lehenengo aldiz nik uste kalien ja ezagunen itzela. Eta hor konturatzen zara, ostras, oinik beste zozerrein nahiko banu, ja ez nazi inoiz ez izango izaro. Eta horre paien sosten pixkat bertigue, egize da biherrizine bala lanketa hori, ez? Nire 0 de enero, nire mendixe igo, nire mendixe jeitsi, ezagutu nire mendixe. Eta oin ez nuke zer gaitik aldatuko. Ez nuke zer gaitik aldatuko. Limoien gara iso txarra izizala,
Pare, biderra itxetuzu, ze izan nolako txarra, edo ze pasa batzun? Ni uste heldu nintzela punto batera nekez pasau nintzela. Pasau, ingles esaten da moden burnout, R. Inintzen R, eta inintzen R, nik uste batez bezala gainez posizioa. Oso lan polite da guri, baina oso lan zaila da. Eta inork ez dutzu erakusten lan, inork ez dutzu prestatzen lan ontarako, ez? Zuk nahi bozu ikasi, adibidez nik fizikari zen nahiko, ez? Badauketo lan bide bat, nun gutxi gora bera, entrenatu dudan izateko musikari, baina hau bai da bide bat, ez dakizula asko eraldatzen dela, denpora guztien egon bizarela, igual presinio askoko gauzak kudeatzen, eta momentu baten heldu zen, nik sentitzen abela, nintzela, behi bat ustiatua. Ez? Eta esaten, eski ez nahi gehi, nik nahi dut bizi. Produzitu, eta... Bai, eta jendeak hartu, eta ni eman, ez? Eta momentu baten, nik beti kantatzeot, ni noi bizitzatik kantuen, eta limoien sasoi hortan nik esan kantatzen, ez pasan lanien. Eta horregatik 2023 hartu neban nire aina sabatiko mediatiko. Neban, kontzerturik ez, prentxarik ez, eta zer sozialik ez da lanerako, bakarrik sozialki ondo pasatzeko. Egoteko. Eta 6 hilabete tardan nituen, kantatzen hasi arte berri dutxien, Eta gero zaren, Kantatu gabe, etxean? Kantatu gabe. Ostras. Ez. Ostras. Depuratzen. Baina nahi izan eta ez kantatu... Ez nahi izan. Ez nahi izan, ostras. Bai, eta patien 6 hilabetera, hasi nintzen kantatzen Julieta Venegasen disko zaharrak, eta ni... Wow. Eta momentu hortan etxatzun pasau, ze batzutan sobreprodukzinean gizarte hontan danoi pasetaku, momentu baten nahitxe jakin biotela gelditzi, gatzen baga, pentseti, gero gueltan, astuko din, edo txarto jun baten, edo ez duten eukiko hainbeste arrakasta, olako presiño izan duen. Bai, baina bardin jatan, Ze, arginekon, edo ondo gongonaz, edo ez dute ingo. Hori bai nekon argi, ez duke zentzurik nik zenaren, deuket nire ametzetako lana, eta ez naz zoriontsu, ezin da izen hori. Orduen, hori konpondu arte, ez hori zotekingo. Orduen, nik hori banekon argi, bizitza bat bakarra dekogu eta naz egongo ez baliabide guztisek alde aukite, enaz egongo gaizki. Arrosalira Bai, arrosalira joango gara, eta uste dut zer ikusia daukala gai honekin, justo, así que perfecto. Arrosali, gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Hasi gara, arrosalirekin gatoz, eta esan behar dugu adi garela orain, polboroia jaten ez dela, momentu, oberena, jantazu ja? Ez. Zuek nahi baduzu. Itxaringo da, espada. Nahi baduzu, hasi jaten, eta guk esango dugu, porque ez dugu esan, gatozela, dekorazioa superondo, baina, gatozela, gabonetaz jantzita. Zer txargantzitxe, eta izaro gabonetako look bataz bebai. Claro, kopiatu behar diogu. Danok, bai, ezigule esan zen daku da, baina, kopitxoaren gozaulea. Vale. Erakutsi zure soineku edo. Behitxulen, esangu, bixen adoiela bakotxan izakeriaz. Bai, apur bat. Niri loratxok eta itzi... Gorrixe. Gorrixe. Seko, holaxe. Vale, bueno, arrosali. Entzure ingo dugu arrosali. Ia. Mezu baduk entzako. Iu izaritokarin itoselan sani oso ondo gaur hemen sauselako. Oso formala dirudizu baina filo nahiko lokita zaudela buenonik hori badakitauka malabiak arei ona. Hemen gaiaren azalpena izaro eta izaro, gure lanbidei dagokionez. Garai oso honenean gaudenean validazio positiboa jasotzen dugula sentitzen dugu. Eta horretara ohitzea arriskutsua izan liteke. Gure egoera emozionala besteen validazioaren esku jartzen dugu. Eta hain ondo ez doakigula sentitzen dugunean. Validazio hori ez delako behin jaso genuena bezain, ona frakasatu sentitu gaitezke, badakigulako zer den ondo egotea, eta galdera da, eze puntutar arte eragin diezaguke ingurukoen validazioak. Diezaguke, la hostia. Bai, euskeri ez jakitxetik, de repente euskaltzain dia. Bueno, ata daukai potolo bat mai gaina. Bai, niretzako... gauza diferente asko. Baina egixe da, kanpo validazioa gaur egungo gizarte hontan dala batez bezala sozialekin bastanteko movida, ez? Bai. Baina, nik matizatuko nukena hemen da, berak esan da bela, gauzak ondo ez doazenean, edo gauzak ez, zer da ondo ez egotea? Claro, eske zer da arrakasta? Claro. Ordez,
nun jartzen duzunaren arabera, nik usteot hor datorrela gero etorri aldan zeo zer, ez? Arrakasta baldin bada, ez dakit, izen behar zarela, ez dakit. Super ezaguna, edo milioiak izatea, edo argalena. Hori da arazo bat. Baina zuretzako arrakasta baldin bada bakean eta gustora bizitzea, listo, ez? Nik uste pixkat egin behar dugula baita, pixkat gorputzera gotorri burura ino junbarik. Nik uste dut gaurko nera behentzat ere mogida handia dela hau dana, zezare sozialetan, ez? Etengabe da, holan, ez dakit, iritziaren tirania bat. Eta uste ez dela ingarrantzitsua, Zuk adibidez momentu hontan, zuk ze konsideretozu dala ondo juti, zure bizitzan edo ondo egoti? Niretzako da egoti gustora. Niretzako, gainera parte hartu neban Jasone Osororen liburu baten arrakastaren inguruan, eta kuriosa izan zen, jende diferente asko elkarrizketatu eban, eta danok heldu ginen puntu batera, non arrakasta dan zoriontsu egotea. Eta hori, zuk erabakitzen duzu, niretzako momentu honetan, ni arrakastatxo sentitzenaz, nabielako oso gustora egiten nabilen lana, eta nahuelako oso gustora nire bizitzan orokorrien, eta nau zoriontsu. Orduan ni sentitzenaz arrakastatxo, baina limoietan ere giratzen den bilen, baina ni ez nintzen arrakastatxo sentitzen. Zen gero ez neuen gustora. Orduan arrakasta be, pixkaten bida, nik uste, pixkat perspektibakin hartuta, lasaitu. Osea, zure kasuan, arrakasta, zoriontasunari lotuta, eta orain galdera. Zerk egiten zaitu zoriontsu momentu hontan? Momentu hontan, gauza askok, baina egin oso zoriontsu jakitiek, adibidez, izera garbisekin engotela lo. ¡Ay, qué maravilla! Maravilla total. Asko lasaitzen nau, bebai, asko zoriontsu sentitzen nau, lasai sentitziek. Asko lasaitzen nau jakitiek dekotela jende pila bat, asko posten daniekin egoteana, adotela deitu jende mordo bat eta ez, beraiekin egon, edo bizinazela oso gustora, bizinazen lekuen eta bizinazen pertsonakin. Oso zoriontsu egin hau nire bandakidiek ikustiek, eta beraiek ikustiek barrezka beraien artien, jajaja, txistiek egiten, ez dakiz erdani hori begire egotiek, hori da nire gauza favoritenetako bat. Eta oso zoriontsu egiten hau kantatziek. Egotiek kantatzen, eta kantatzie gertu, persona baten gertu, eta bera goti bai kantatzen, eta kantatzie begixetara begire. Eta egiten hau oso zoriontsu, goizetan alizetie ritmo lasai baten hasi egune. Ez da bilela izeten azken aldixen nolan, baina hori bai da gauzat adibidez, ni asko lasaitzen dagoena jakitea, etxetik aldo dala lan goizez, eta pixkat, ritmo kontrolatu aldo dala. Eta adibidez, hasi zinenin, oin suposatzot punto onta heldu zarela, danok eguleko lanketa bat, baina hasi zinenin arrakasti lotzen zen duen kontzerto geisha, disko geisha, produkzio geishaz, oez? Ez bereziki, ze hasi nintzenien ez nekixen ez da zertan genbizen. Orduan pixka zan, zetorren danari, danazan ongi etorrixe. Eta danazan opari bat, ze berez, nik ez naben, ez neuken ezer berez, orduan neuken danazan ona, ze bestela musikalki beste danazan zero, ez? Gero, nire zoriontasuna, paradogikoki, izen zan, gero eta arrakasta dituko guna edo deitzen dana kanpotik igual gero eta geixa, nik gerotak itxia. Orduan konturatu nintzen, hori ezala behintzen dira arrakastaren baremoa izen bier. Eta oin, sentitzenaz, zena esaten da, sentitzenaz asetute. Eski sentitzenaz posik. Eta aldotela pixkat baita nik regulau gauzak. Osa, zure esku dagoela hainbatean hori. Dana ez, eta gauzasko ez, da gauzasko inbiar da dano moduen, lan inbidalako ez, baina behintzet, kontrol bat auki aldo dela zer da bien gertatzen, eta giratzen nabilela, eta ni badakit urte eta erdi dela, ez nazela geldituko lanien, baina badakit urte eta erdi dela, eta ez, eingo dodalako nahi dodalako egin, eta, deuketerako lantaldeon bat, eta diferente. Nik uste batzutan, dauela hori, lehen esan duguna, espektatiba gehiegi edo abstraktutasun gehiegi hau lortzen ez baldin baute zingona zoriontsu izen, edo, adibidez nik uste, artisten kasuen, izen aldala, zaiena sarrerekin lotuta. Ze bai saltzen dozkuela pixkat garela, balio dugula saltzen duguna. Eta zure sarreraen araberako balio bat dekozula. Eta igual hori alda izan pixkat gogorrena. Bale, oianek dio, listo, Rosalien tartea bukatu dugula, Rosalien musu handi bat zuretzat. Eta bueltanka. Batalera arte, eskerrik asko izan, zora garri erantzun duzu. Eta bueltan gatoz. Zer diogu, zer diozu.
Bueno. Gure tarte favoritu, izena esan behar... Jesus, izena esan beharrean esango dugu gure tartea dela. Eiko dugu, hola, sek. Hemen partin, gai diferentik eukitxeuz. Eta kasu hontan, importantia hau gaixoi batatik erdilotute da aurre iritzixena eta kanporako irudixena. Piskateo gai hori buruz berbetan. Bai. Ni nahi neuke jakin, zelan pentseozu ikuste zaitxule jentik? Osa, zein da zure ikuspegixe gizartik zuganako dukena pentseozune? Ez dakit ondo esplika. Bai, zure buruarekiko daukazun irudia kanpora. Hori da. Bueno. Osa, zelan pentseozu ikuste zaitxuela bestik? Ba, berez, ez dakit, egixe da orokorrien oso maitatu sentitzen azela. Guten zenien lekuetara bazkaltzera eta holan, normalien jentie oso posik ipintzen da sartu nazelako auren lekuen, eta askotan kosinera urtetzen da platerakin bera, eta emote osten niri platera, ez? Eta niretzako hori, ni asko unkitzen az, gentiakin kalien elkartzen azenien, edo batzutan jende askok bere ume txikisek emote ostez. Oi, ama, eta marron. Niri, buah, gustatzen zaizkizu baina kriston pilu, orduen nikanak hartzen ju. Eta egiz esan oso gustora topatzen az gentiakin kalien eta kontzertuetan, eta berez oso maitatu sentitzen az, eta bada gauza fuerte bat, Justin Bieberrek esaten da dela, batzutan fanei edo salei pixkat lotzarrazten jakue norbait, ezagutzen ez da bien norbait maite da biela edo esaten da bienien, ez? Doti baina ez duzu zautzen. Eta Justinek beti esaten dau, berez baietz, oza, zun maite dezakezula presentzialki igual ezagutzen ez duzu norbait, ez? Eta edo bere kontzeptu hori, edo zurekiko eragina dekon hori, ez? Eta maitasun hori reala dala, eta nik sentitzen dut maitasun hori, eta nik sentitzen dut nik maite ditu dela beraiek, eta nik ez dut ezagutzen. Baina, niretzako maitasuna reala da, nire kontzertuaten hauenien da nire publikoa, ezken nik maite dut niri benetan importa dozti, eta nik uste hori dela gauza kurioso bat, maite dozu, ezagutzen ez dozun hori. Ja, kuriosoa da bai. Ja. Baina aldi berin, zeuri behera itxotzune emozio bat, sentimentu bat. Bai, babes bat, ez da, nik sentitzen az nahiko lagundu, babestu, Eta sentitzoten moten garela elkarri desente, jasotzen dut gutun batzuk, eta gauza polit batzuk, eta batzuk fuerteak die, beste batzuk ez diain fuerte baina dioso politek. Orduen ikuste badeko gula holan konexio polit bat, ez dakit ze aurre hitzekiko daen gero holan konkretuki, baina bai, ez dakit. Osa, zure sentsazioa ona da. Pues genial. Nire sentsazioa ona da. Bai, publikoarekiko adibidez, super ona da. Gero, bai, niretzako, nik uste aurre iritzek aukitzi dela zehozer nahiko naturala. Bai, baina niretzako problematikoa dana da, zuk ez jakitea aurre iritzi horiek adiela ez izan gezurre. Hori da, claro. Zuk pentsatzi aurre iritzi hori dala ja, ez, definizio bat, hori da niretzako arazoa da. Problema hori da, bai. Orduen, hortik aurrera goi esan nien, ez dakit, niri buruzko gauza pila entzuten dute, baina... Ze gauza adibidez? Ez da importa. Ez que ez da importa benetan. Osea, zure inguruan esango direnak. Hori da. Osea, baina ez dutzu afektetan, o ez dutzu importantziek emoten? Ez gehiagi. Ez que mongo banotzen, entzuten duten danari, edo beste buruz entzuten duten danari, adibidez, ni ezaguna egin nazenetik, norbaitek niri ezaguna den norbaiten zerbait esaten badit, automatikamente lehenengo gezurra, pentsatzen dutala. Eta esaten dut. Vale. Let me discover. Barkatu, porque galdu nahi ziren norbaitik ez... Vale. Ni ezaguna egin nazenetik, norbaitek esaten badit. Ezaguna den beste norbaiti buruzko zerbait. Vale. Ja esate duzu. Ja nik automatikamente esaten dut. Ya está, bai. Bai, hori baina labin egin dugu. Mitiko lagunen bat, zure laguna dela, baina beti da bilela beste laguna kritikatzen. Bai, niri oso vibratxarra motozte horrek. Bai. Torduen normalien janik egiten dut beti, a priori gezurra da, eta nik deskubrituko dut, eta konturatzen mana egia dela, egia da. Baina a priori, zehan da, el beneficio de la duda. Hori da. Bai. Zer bestela bagara gizaki bezala arrasa bat oso... Prejuiziosoa. Bai, eta...
txutxumutxu gustatzen jakunea asko, eta holan, ez? Markina zimeia bat ez ere. Nahiko... Eskerrik asko, Kari. A ber, markinek ize da leku bat. Baina... Ez dakit zeba, eske, hau oso bitxixe bintxantzate, ez dakit zeba daukeu markinen oso kotilla fami maiebin. Eske maiebiko jente asko ez este. Igual markinenik ez izuelako asko, baina, maiebik deuke markinen ganako pentsamendu bat kotilli. Bai. Bueno, baina bebai da, batzutan, baina hori ez da zenan izan negatibu. Oixo laguna. Batzutan igual zuk gauzak esatozuz, eta igual diversiño baten puntu bada, baina igual ez da bez egi bat. Zuk igual badakizu be egixe ez dala. Baina esan nahi badau, bai hor jolas puntu bat, ez da? Eta nik uste oso jostariz izaiela zentzu hortan markinen. Bai, baga. Markinako armarriko irudia izan beharko litzateke hau. Eta aparte, eta ninaz persona dut bai, ez nazela bat peparrandera. Orduen nik gabaren munduan enaz urtetzen ez da, orduen egize da, pixka galditzen dela urrunago realidade hori. Baina badeko puntu bat, nik hartzutzet, puntu, ulertzen dut. A ber, divertigarria izan daiteke. Baina beti kontrolatu behar da minik eman gabe. Horregatik nik uste beti dano jakin behar dugula, bat, que hitzak no se las lleva el viento. No. Que se quedan y que hacen daño. Se queda garrantzitsua dala, baina bebai, esaten dan guztia eta pentsatzen dan guztia ez dala egia. Orduen, bebai pixkat, bueno, Ja. Eta ontxe maiebi haitxetu zule, eta arrakastita ez dakitzer, herri maian zuk, zelan bizizezu? Niretzako kriston guaixe da, nik batez be, nire publikoaren zati handi bat da, ni baino desente helduagoa. Eta, bai, gehiengoa. Bai, gehiengoa datuetan begiratzen dut igual, Spotify edo Instagramen adibidez, edo kontzertuetan. Eta jendea, normalien da, ni baino heldua eta dauket fandom handixe emakume helduak. Eta da nire fandom favoritue. Helduak zei adintarte da? Bertan magostetik gora. Vale. Bertan magostetik gora, bertan magost, 75. Egisa nire amak asko entzute zaitxule. Eta niretzako fandom hori errixen notatzen dut, bai, eta da nire fandom favoritu, Andra horik asko babesten naute moduen, eta herridan danien. Eta jo, niretzako dien nire, ezak izan lazan nire iparrezarra. Hortxe noi, hauren atzetin noie. Eta bai, ez normalien nik uste isi gauza askotan gehienetan arrozea ukitzen da bila. Ja, mitik. Orduen, beraiek hor baldin badauz ni zaintzen, horrek izan nahi dau, ni posik ez urrengue. Badago estatistika horietan, tipo, herrialderen bat hola asko harritu zintuena? Islandia, mesedes Islandia. Izen nire fanak nahi dut bizi hor. Ze hizkuntza hitz egiten da Islandia? Islandiera. Zaila, Zaiatu nintzen pixkat, baina, zaila. Baina piniko nintzen, nahi nuke baita. Badakizu hitzez bat? Tak firir, da eskerik asko. Izan baina gauzat, esan hitza, baina gero ez esan direktamente itzulpena saiatuko gara asmatzen. Asmetan. Vale, a ver. Bueno, igual ez dakizu hitza. Txoine, oin pentsan bio. Vale. A ver, Heidi. Nola? Heidi? Heidi. Hola Heidi, kolore gorrixe. Hola, chica. Ez que oin, matematek islandesa daki mesedez barkatu, Hombre, ez duke zer ikusi Heidi marrazki bizidunaz? Ez dauke. Eta Heil hori Heilekin... Heil da Ninas. Ninas Izaro. Heidi Izaro. Izaro. Ai. Zer gehi Tani pentsan hola Heidi zala. Bai, ez da politikanez. Bai, tak firir, hori bai ikasin nabela. Tak firir. Eskerrik asko. Dala ikasi bidana, lehenengo gauzien ikuste, hizkuntza danetan. Claro. Eta zer gehiago ikasi neban ikasen, zen gauza gehiago, baina... Euria edo... Ke guai. Juna indie. Bueno, bestela... Ke guai. Etortzea Islandiako bat guri erakustera eta listo. Beste atal baterako utziko dugu. Islandiera eta bere... Bai, ingo gu bestatal baten. Eta, Izaro, gabonak haitxetu guzela, baina ez dugule asko haitxetu disku. De repente gabonetako disko bat atatiana, hori... Ez dugu aipatu, estamos tontas. Ja, eta de repente gauza bat, oza... Zetara etorri da, ez? Bai, a ber, aspaldi jeneuken goguen, ni oso gabon saliena. Bakizuk ez ton berrikuntzi zendala, ez da? Bai. A ber, nik Con mi burrito sabanera. Nik bintzet, zemat konbertsazio ukitxoa zen ingurun esaten, jo. Bierda, ez da? Albina ez da danela zeuken dugu, jo. Euskal Herrixen, ez da kanta gabonetako kanta guairik, bakarik atorator,
Olentzero, da, sarkitxute gatuak, oza, berregiz esango, sarkitxute da zorek. Gaueko izar es un temazo, A ver, temazoak badauz, baina, bai, nik baneuken gogue, zozer gaiteko, pentsatzen da ben egixe da, hasieran, karo nik musika asko entzutut gabonetan, baina entzutut dana estatu batu garra. Claro. Edo, ixe dana. Ez dana, baina ixe dana. Eta aukina ben zazo bat, pentsatzen agela, igual hartuko ditu nire favorituek, eta ingo ju ditzuli, euskaratu, eta ingo ju grabau. Baina, bapatien, gogo esartu jatan, neukide azteko. Eta hori niratzen, 5 izen bizian, eta nintzen aguanta, odea den egin 8. Ostras. Eta, hau, kriston posike. Bai. Oso posike. Eta pirritxe eta porrotxaz. Amets bate. Ke guai. Eta olentzero, oso guai hor da. Olentzero. Bakizu markineko eskola danetan nengo da bela hori playbacka ume danakin. Ez que espero dut, ze ni pixkat, bai, postasun hori ez da, beste kantu batzuk aukia lizeti, bai, geldituko nire ametza izango litzake. Nizeti esarra, zarsarra, eta etortzen nire biloba etxera, eta esatie olentzero, eta nik esatie, nik edatzen hori kantu, eta berak esatie baizera. Hori da, me encanta. Hori da, nire ametza. Eta nik ez noten inoiz berriro esango. Bera pentsatzie, esetz. Bueno, baina irekiko du Spotify edo garaiko... Irekiko abizan. Claro. Garaiko aplikazioa. Garaiko aplikazioa ez dakik guztin izango dan. Claro. Orduen, niretzako izen da opari bat alizeti egin hau, eta niretzako kriston unkigarrixe da, ni imaginatzie, jendean dugu berrexetan, ni egote horren etxien nola. Eta bideoklipek engen duzen nien bebai izen ziren niretzako irrifarreiteko bideoklipek. Zer jende asko bebai, badie egun batzuk, jende askontzako oso baka artitxe dienak edo ez, eta batzutan oso estipulaute gola zelan egin bier dien, da horregatik nikinaen gure gabon gaua eta gure hori, ja hortik horrega zuk eraiki. Bakoitzak imaginatu dezala. Bai, eta norbaitek bier baldin badau, eta pintzen badau play, da ikusten badau gure gabon gaua, eta ekin badau irrifarre, jazta. Osa, niretzako di irrifarreiteko bideoklipek. Vale. Eta diskoa oso hori eske oso gustora nau. Oso posina. Bai. Vale. Eta noso kurri datzu nau? Osa, espalitxe dator. Maiatzen grabau gendun. Orduan, karo, nire banda guztixe maiatzien grabatzen gabonetako kantuek, imagine baldo zuez, eta guztailien grabatzen bideoklipek, egu pasagugu uda osua gabonetan. Uztaia nola karibeko moreno batekin hor baina grabatzen. baina ezetz ezeu dain dau. Karo, Oso txara. ja, bai. Orduen egon gara, euritan, gu grabatzen gure gabonetako kantuek, eta gozatzen tope. Osa, esken niretzako, karo, momentu enten nire lantaldi da nire familia. Osa, guk egiten dugu dana elkarrekin. Hori oso garrantzitsua da, lantaldea, beti daude mobidak eta beti daude kontutxoak, baina oso importantea da. Lantaldi importantia bai. Bai, eta maikitut infinito, eta aukitziek grabaute hori betiko... Ni beti bitxu pentsatot, sarran azen alizeti hori ikusi. Betiko, jazta. Ez que alizeti hori ikusi, gu gazte grabaute nietzako, ez que da altxor bat. Altxor bat. Bai, guai. Eta gabonetako kontzertuk, joko guzelago eta bitago eta kursalien, bai pixka diferentiek, izango die jostari xauak, zekaro guk asko jotzeugu, baina asko jotzeugu bai lanerako, ondo pasatzeugu eta asko gozatzeugu, baina egize da, beste presio batzutan mugitzen garela. Eta baina egin bat nik zenotzien joguazen jotzera, baina gu joko bagendu moduen publiko barik, baina gainera dukegu suerte aukitziana publiko hori guazen, konpartitzen hori guazen, egera mai bat montagogu, guazen egera baskalosteko mai buelta luze bat, kantatzeko danok batera, ondo pasau, importantia hau izen daixela zemat kantagogun, zelan urten dan baino. Eta gozatu, jaixo ginela, biziri gauzela, ez dakit, ospatu. Zer eskatu diozu aurtengo Olentzer hori? Nik eskatu dut osasune, nire eta nire inguruko danentzat, eta bakie, danentzako. Alik eta betuen bizi gaitizela, alik eta gaitxenok, alba da danok. Izan eta etxin zizatzue, ze etxekupe bada izalik, ez? Bai. Eta ze, guai ez, de repente, etxeko batek gabonetako kantak eitxe? Bai, superposi dauz. Eta gainera batez baino, ume txikin bideo asko da bizeltzen familiartekoek eta gero zenidien lagunen umiek, Olentzero kantatzen adibidez, eta, bueno, zan etxien mundu guztixe dau, superposik.
super pozik. Buah. Zeure burua entzuten duzunean, hor, jo que se, supermerkatu batean, supermerkatua edo zein plazan jarri dutela horre bozgora, ze sentitzen duzu? Posa sentitzen dute, bai. Ez que neure burua entzutea lotxa pixkat. Baina, batzan gauza oso sarrak dienien, batzutan bai jozte, self-conscience, baina ez, oin adibidez, eske errona sentitzot, eske benetan alzan ez izen, Claro, eta aukera gehiago zeuen ez izeteko. Eta orduen oin, no, suposik ez dut juten nien gauzak, kantatzen jutena, norbait ez esatuzten nien gaurera. Ama, ni naiz. Hori da. Nire amak lehen hori asko lleban, Bera da, ai. Bueno, orduan esango gu, abenduak 22 eta 23. Joko zule? Kursalin. Gabonetako disku. Hemen daukeu. Eta gure beste kantu zarrau batzuk, igual jazto guzena joten, pixkat gabonetara ekarrik. Ole! Oso guai. Eta koro bat, korista batzu dato. Eta hori zelan tartin dintandon sartute edo zelan izango dari ba? Etorri? Bale, jumbikoa itzi. Jumbiko gara. Bale, oso ondo. Ke guai, bueno, ikusten zu hemen. Sortzi kanta esazu, ez? Etorri bat zinen horrela jantzita. Ja, pentsa bai. Oso guapa zaudela, horrela. Ke guai. Me encanta ze, bueno, ja ez daude hain modan, tipo zapata hauek eta galtzer ditxubiak. Eta nena zapatak dauki puntera. Baleteko izango aritzen da. Ke guai. Oso politia dira. Izaro, kontzientesa super innovatzaile da lau? Bada, osea, eske inori etxako okurridu gabonetako diskoa deitxe Euskal Herrixen. Nidakia inori etxako okurridu? Ez. Inoi bez? Osea, eske... Azken aldi luzien ez bintzet. Ni jaixona zen bitxartetik ona ez? Eta gainera, badaukagu, ez emona. Osea, nik uste badauela desente. Nundik atara, hemen. Eta ataren bida. Orduen, ni aukiot aukera hori, aukiot pala bat, eta piket atara hot. Bueno, total, entzulean galderi. Bueno, amaitxu ingo gautarti eta entzulean galderi. Entzulearen galdera. Bueno, bueltauga, oindoko entzulean galderi eta entzunen geu. Jokin, aurrera zure galdera. Bale, nire galdera da, zein da zure galerieko azken argazkia eta Instagramen gorde duzun azken publikazioa. Jokin, majísimo. Berriro ere gara hemen hola. 3 segundu, bideorik ikusi gabe, baina oianik oso ondo montatzen duela, así que perfecto. Orduan galdera, Izaro, Jokinek esan duen moduan, zein da galeriako azken argazkia, eta Insta edo TikToken gorde duzun azken edukia. Aldot begiratu? Bai, claro, es que ez teko ni idea. Claro, ez teko zu moviamen, vale. Peligro. Galeriako azken argazkia. Eta gorde duzun azken publikazioa TikToken edo Instan. Galeriako azken argazkixe da, ni atzogabaz, izera berrixekin eta poltza beruaz, oien. ¡Qué bon! De hecho, me encanta zelen esan duzu. Zoriontxak ez zaitu. Ole, oso ondo. Vale. LOL. Eta Instagram, TikTok ez dakit erabiltzen. Orduan bat TikTok. Ez abiu erra. Ez nazezer, TikToken ena sartzen. Baina nola ez dakizu, osea, fisika ikasi zenuen urte eta TikToka ez dakizu erabiltzen. Ez atozut gauza batzuk ataskaben jataz, eta TikToka da bat. Bai, hobeto baina zutzako, TikTokak ordu asko kentzen txu. Baina zida, hau, egitea, no? Tutu lertzen. Ez dut. Bueno, ale izen, ulertzen bozu txarra da. Txointxin gordetan azkena, jakin gaur zuen begiratzen dan, atxoin, guardado. A ver. Venga, prensa rosa, a ver. Es que baga, Baga. Bugara aldizkaria rosa. Zelan jarri, hau da graziosoa. Hau da, post bat, zelan jarri girnaldak, eskaileretan. Nik esteko tenien eskailerarik, baina gorde dut. Me encanta. Ostra, Izaro, oso gabonetan za, momentu ontan. Zelan girnalda gorde, gabonetako disku, dana gabonak Islandia. Girnaldak eta Me llama, me encanta. Baina nik ez dugu ez eskailerarik ez ezer. Balkoian igual. Imagina bitxeta itxut ikusi da gordetan, tipo, bueno, no nos igual eskiara dukaz. Hori da. Oie, zer itzi duzue? Oian, ja, da, gorri. Hau zabalka. Aspertugu total. Galdera, zer itzi duzue?
balkoia kasako argirekin apaintzen dituztenean ematen duela horrek ezakit. Zamarroan porrada bat, ez dut Oye, esango beste gauza bat. Gu balkoin daukauz urte osun argixek, ze euskixas doiez. A ber, baina beste argi mota bat di argitxuek, balkoikuek, afaltzeko, romantiko. Bai, baina ber, berez nitzako gaunetako argixek moten da. Bai, baina zer die, koloretakoek ala? Ez, zurixek, bai, dorauek. Bai. Eske badaude produkzio batzuk. A ber, ondo eginda badago, gaizki eginda badago, well. Bueno, ondo eginda badago, izaro dino baietz. Así que... Baina zer da ona. Eta olentzero horrela. Olentzero gixakoa horren hortzean. Bueno, eta olentzero well, baina Santa? Ja. Hay que tener huevos Euskal Herri batean Santa Clausa jartzeko, Bai. Uste dut, pixkat, bueno, igual daude paso. Igual ez, basetorri nomaitetik doan nomaitera, baina... ¿Sabes qué pasa? Alako olentzero batzuk daude paso urte bete. Porque urte bete dago hor kolgatuta. Pero bueno, que no ha llegado todavía los regalos. ¿Qué pasa? Bueno, total, olentzero Santa Claus gudauke Maiabia Carey. Oye, jarei. Izaro, eta, bueno, Izaro, listo, onaino, oso gustora hoga, ni gabon espiritun sartuna. Neube bai. Ai, totalmente. Batala itxikau. Atala itxikau, eta niko janeri eskatu Ez dakitalko duzuen editau. Jane makina doizute beti. Jane makina. Itzi ezakegu atau... Atau. Itzi ezakegu atalau. Maria Careyren. Ez. Ai, derecho. Eskubiz. Eta Izaron... A ver, gaur segun izango da. Baten bat? Bale, jartzen dugu argita garbi dir. Dir. Jarri daiteke, claro. Bazuekin hau eta gero, dir. Euskal Herriko, Eta agur, datorren astera arte.